Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, senideok, aitortzatzen humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, erruki dakikula jainko guztizatzua, eta gure pekatuak markaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoituz. Diren guztien hoi jainko, zuk salbatu dituzu eta zure semea batzako hartu. Begira, onbera, semea honbeko egin nahi duzun. Kristogan sinisten dugunok, egiazko askatasuna eta betiko bizia izan ditzagun. Zure semea Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko tarren bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. San Pablo apostoluak Kolosarrei. Senideok, poza dut orain, zuen onerako eramaten ditudan nahigabeetatik. Honela betetzen ditut nire araian Kristoren legeak. Haren gorputza den Elizaren alde. Jangoikoak Elizaren sarbitzari egin hau, eta bere berri ona zuei osorik adierazteko eginkizuna eman dit. Misteri hori, gizaldi eta belaunaldietan ezkutuan egona da, eta orain jainkoak bere santuei agertu die. Jainkoak ezagutarazi nahi izan baitie bere santuei misteri honek gentikentzat daukan aintza eta aberastasuna. Kristo dela zuentzat aintzaren itxaropena. Kristoa otxegiten gabiltza jakinduria guztiz, gizon guztiei burubide eta erakutsiak emanez. Guztiak beren kristau bizitza betera iritsi daitezen. Hori da nire eginkizuna eta hortan ari naiz lan eta lan, Kristok ematen didan ahalmenik dantzuz. Zue jakitea nahi duke nolako burulatza darabilkidan zuengatik. Lodizearrengatik, laodizearrengatik eta bere begiz behin ikusi ez nauen askorengatik. Horrela, haien bihotzak indartu daitezen eta maitasunean elkarri lotu adimen bete-betearen aberastasuna irits dezaten eta ezagutu jainkoaren misterioa, Kristo. Honengan baitaude gordeak jakinduriaren eta jakintzaren ondasun guztiak. Jaunak esana. Erantzun salmoa. Jangoikoagan daukat salbamena. Jainkoagan bakarrik izan ezazu atxeden ene barrena, haren gandik baitatorkik itxaroten dudana. Bera bakarrik dut arkaitz eta salbamen, nire babes ez naiteke koloka. Jauna zuekin, Jesu Kristoen evangelioa San Lukasen burutik. Beste larun bat batez, Jesus sinagogan sartu eta erakusten hasi zen. Eta han, eskuineko besoa irartua zeukan gizon bat zegoen. Idazlariak eta farisearrak begira zegozkion, larun batez sentatuko ote zuen. Zertan salatu izateko. Baina arek ezagutzen zituen haien burutapenak, eta gizon beso ilarrari esan zion, jaiki zaitez eta zatoz denon erdira. Jaiki zen gizona eta zuti gelditu zen. Orduan Jesusek esan zien, galdera bat egin behar dizuet, larun batez zer da zilegi, on egitea ala gaitz egitea, bizia salbatzea ala galtzen ustea. Eta inguruko guztiei begira esan zion gizonari, luza ezazu beso hori. Luzatu zuen eta bere honera etorri zitzaion besoa. Baina haiek haserre gorrian jarri ziren
eta elkarrekin eztabaidan hasi, zer egingo ote zuten Jesusekin. Jaunak esana. Askotan eratzen zaigu, garaiantako zenbait farisearen portaera edo jokabidea. Benetan harrigarria, baina egia da gizakio olakoak erara. Jesusek gizon bat larun batez sendatu zuelako haserre gorriak jarri ziren eta eztabaidan hasi ziren zer egin Jesusekin. Denborarekin erabakiko zuten hiltzea. Pentsatu bat dugu zen gogortasuna gerran hortara ailetzeko. Ezin inolaz ere amekitu Jesusek arrazoi zuenik. Eta ez bakarrik larun batari zegokionez. Azken finean, ohartzen baiziren Jesusek ez zuela larun bata usten. Baizik eta larun batez mesede konkretu batzuk egiten zituela. Ez zela hori, Jesusek behin berriz demostratu zien bezala Moisesen legearen kontrakoa. Baina baiek edozein aitzaki bilatu zuten Jesusi kontra egiteko. Jendea Jesusen kontra jartzeko. Baina halako jakinduri humano berezi bat agertzen dugu beti Jesusek. Berak ongi baiziki jendeak nola pentsatzen zuen, zer zuten bere barnean, zer zerabilkiten bere burutan, eta horregatik ohartu zen begira zituela, ea gizonura sendatzen zuen. Bazekiten, ulertu zuten, ikasi zuten, Jesusek konpasioa sentitzen zuela halako pertsonekiko. Jesusek ezin zuela pertsona bat sufritzen ikusi, eta bera besterik gabe hotz gelditu haren ondoan. Bere etsaiek ulertu zuten, bere ikasleek ulertu zuten bezala hori. Horregatik, bazuten susmoa, gizonura, besoan paralisia zeukan gizonura sendatuko ote zuen. Eta larun bat izanez, hortxe zegintzan aitzaki hori bilatuz. Eta Jesusek edarkizekin hortan izirela horregatik, gizonarekin bakarrik egin beharrean, denen aurrean jarri zuen eta halako galdera luzatu zuen. Zer da zilegi larun batez? Pentsatu dugu, Moisesen legearen inguruan hizketan ari zela Jesus. Ez bakarrik pertsona horren inguruan baizik eta ea modu hortan larun bat usten zen da horregatik egitzen du. Zer da zilegi? On egitea, ala gaitz egitea, bizia salbatzea, ala galtzen ustea. Inor ez zela atrebitu Jesusi kontrako esaten. Ez da fariseak esan genezake zorrotzen ere ez zioten esan. Ez dezakezu sendatu, utzi dagoen bezala, utzi gizon hori sufritzen. Ohartzen baiziren hori etzela holako jangoikoaren legearen araberako pentsamendu bat, eta gainera jende guztiak oso gaizki hartuko dukena. Halako gogorterizko pentsamendu bat. Horregatik isilik geratu ziren. Eta Jesusek gizonura sendatu zuen denen aurrean. Modu hortan ere, esan genezake, egiten zuenaren bidez, demostratzen zuen, erakusten zuenean arrazoi zuela. Eta ura ikusi, eta hasieran esan dela bezala eta honekin bukatuko dut, haiek haser gorriak jarri ziren. Horrek pentsatzen behar dugu, ze gauza esan genezake antihumanoa den legea bere bakardadeotan enterditzea gizakia alde batera utzita edo legearen helburua kontutan eduki gabe. Jesusek erakutsi izan digu bezala. Guk eskatzen dugu Jesusi bere bihotzaren antzeko bat eman bezaizula guri ere. Sufritzen dutenekin gertu egongo dena. Laguntza behar dutenei laguntzen saiatzen dena.
Eta egiten zaurren eskariak. Eskatuko dugu, gaurko egun honetan, gatazkak, haserreak, gerrak, injustiziak dauden toki guztietan, jakolkoak justizia, bakea, maitasuna ezartzen eskabezatzen jaunari. Eta gure itakoen arteire errekotuko dugu. Gaurko mezaxango bereziki gogoak hartuko dugu, Mikaela, Marikuz Olaiba, Josep Bordako eta Ariako Funduak jaunak bere baitan hartu eta aldi gure arteire izaten eskabezatzen jaunari. Entzun, aita ona, bihotzez egiten dizkizu gure eskaria Jesu Kristo jaunaren bitartez. Bakoitzak zure izena goresteko eskaintzen duena, denen salbamenerako izan dira Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak kantoiko gure jaunari. Egokia bai eta zuzen online eta beti zuri eskerrak ematea jaunak eta guztiz saldu, jango ikual guztidun beti horri. Ez duzu gure gorespek egearik, baina zure duaian egun zuri eskerrak ematea. Gure kantuen ez dizute zuri egizaldia gutzen, baina bai guri salbatu ematen Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Horregatik, hainburu taldeekin batean goresten zentugu pozez beterik kantatzen duguna.
da sinismenaren misterioa. Horregatik, jauna zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kabizak eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure serbitzari onartu dituzulako, eta ahalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugulok, Espiritu Santua bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun zora Frantzisko Uteita Santuarekin, Frantzisko Ute hartzaiarekin eta izkizot guztiekin batean. Gogoan izan jauna izteko itxaroten gure senidean eta hiriako guztiak, bereziki Mikaela, Marikruz Badeibar, Josep Bordako, Adriano Defutua, eta hiriako guztiak agitzazu zure orpegiak egiten. Errokuzak iztiguaren, guk guztiok, betiko bizitzen itxinezagun, jangoikoaren apamatia doan zuarekin, San Jose, bere senagarekin, apostolu santuekin eta gizati guztietan, zure adiskide izatiren santuekin, haiekin batean gure zintzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honekan, zuri eta jakoiko angustuen horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta intza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan salbatzaileak, agindu eta erakutsinari jarretuz, bildur gabe esan dezagun. Gure eta zeruetan zara, santu izan zure izena, etorreni zure erreikoa, egin zure gaiak zerua bezala horrean ere, emaitu zure kontako dia, barkatu gure zorak, guk ere gure zoruei barkatzen ezkero, eta ez gure tabenetan, atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik eman duzu bakea girokotan, zure erronkiari eskartakatik garri biziak izan eta eskuan dietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zain gaudela. Jesu Kristo gure jauna zure eskala apostoluei bakea uzten dizuet, nire bakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez, gure bekatuei, eta zure gogoan bezala, eman jozu elizaren bakea, eman batasuna, errege bizikaizena gizaldi eta gizaldietan, jaunaren bakea beti zuekin. Eta eskurik eman gabe, eman jozue bakea ekarri. Jangoikoaren bitotxa, zuken zen dezugu, ona hemen jangoikoaren bitotxa, ona munduko pekatua kentzen duena, zoriontsuak jaunaren gaira.
egin dezagun otoituz. Hitzaren eta sakramentuaren mailan, kanabitzen eta bizi begitzen dituzun jaunak zure jatedunak, zure semearen